Saio hau Larraz Arrautzak babesten du. Arbolaren erroak luze ziren, ubagoa gure derra ibarra arieta, alkaburu aldarrain iturreta, lurrak zuen euskara barnean gordeta. Iragana geroa, enborbera denez, orain lehen bezala ezina eginez, euskaraz bizi maite jolas eta amez, Lizarra ikastolan egin egan oinez. Este gerritik dator orten, euskaltzale guztiek dutela batzarra, forgatxartu dezagun auzolan indarra, egan oinez ari da Estella Lizarra. Kaixo eta ongi etorriak gaurko saio berezira. Ikusten duzuen bezala, gaur Lizarran gaude hemen Nafarroa Oinez festa ospatzen baita. Ea zer aurkitzen dugun hemendik. Oraina ere bada, erroa zidaka oraina arbolada, ez de jerritara unitz euskalduna gara. Iragana geroa, enborbera denez, orain lehen. Ikusten duzuen bezala eta egunarekin hasteko Nafarroa Oinezeko hasiera ekitaldira etorri gara.
Egunon, ongi etorri, mila esker hemen izateagatik. Txalo bero hauek, Ainhoa Lujanbio trikitrilari handere eta irakasle eskolako musikari guztientzat. Izan ere, haien musikak trikiti eta panderoek gure bihotza eguzkizpiek adina edo gehiago berotzen baitigute. Txalo bero bat zinez, eskerrik asko Ainhoa musikari guztioi, trikitri eta pandero jole guztiei, mila eskerra handi bat. Egunon guztioi, 2 urteren buruan, 2019ko udazkenean, suziri bat jaso genuen, pozik, jakin gabe zer etorriko zen, eta 2 urteren buruan, gaur, Nafarroa oinez, hasierek Italia ospatzeko zoriona daukagu. Ez kanpoan pentsatuta genuen bezala izan ere, guztiak gonbidatu genituen eta euria ere etorri zaigu. Barruan eginen dugu, baina ikusiko duzu ze maitasuna, ze ilusioa jarri dugun guztiok, gaurko ekitaldi hau prestatzen. Ongi etorri guztioi, eta jakintzazu hemen gauden guztiok, beste jende askoren ordezkaria garela. Eta hori guk ere sentitzen dugula eta eskertzen dugula. Gaur Nafarroa oinez ospatuko dugu, atzo hasi ginen Nafarroa oinez ospatzen, eta hasteko esan nahi dizuegu, gaur nahi genukela Lizarra ikastola izatea guztion etxea, eta Lizarra bera, herria bera, eta eskualdea bera izatea zuen lurra. Hemen gainean badauzkagu Nafarroako ikastoletako, 15 ikastoletako ordezkariak atzean, eta hemen aurrean besteak beste aurkeztu nahi dizkizuet. Unai Gardoki, gure guraso batzordeko lehendakaria, Koldo Leoz, gure herriko alkate jauna, Jose Maria Ayerdi jauna, 2. lehendakari ordea, eta jarraian ere, Elena Zabaleta anderea, Nafarroako ikastolen elkarteko lehendakaria. Ongi etorri guztioi. Valor simbólico muy importante, bienvenidos todos. Eskerrik asko gurekin izateagatik. Y para empezar, un miembro de nuestra ikastola que se llama Aitor Parrondo, padre de la ikastola, quiere ofreceros un aurresku de bienvenida. Aitor Parrondo txori egalariak lan asko egin du Nafarroa oinez honen alde, jende askorekin batera, persona eskuzabal eta arrun baliotsuekin batera, eta begira, aurresku bat eskainiko digu hemen gauden guztioi, hemen ez dauden guztioi baita ere, bihotzean eta gogoan ditugun. Hasteko, txalo bero bat Aitor Parrondorentzat, esker... Orain neskatu nahi genieke, segidan neskatu nahi genieke, hainbat personei hemen aurrean ditugun, hainbat personei,
hitza hartzea eta hasteko Unai Gardoki gure guraso batzordeko lehendakariari esan nahi genioke mikrofonora hurbiltzeko mesedez. Ongi etorriak Lizarra ikastolak antolatutako Nafarroa oinezi bukaera emango dion azken jardunaldiaren irekitze ekitaldira etorri zareten guztioi. Kostata, baina azkenik iritsi zaigu gure Nafarroa oinez honi bukaera behar bezala emateko aukera. Badakigu zer nolako bi urte izen diren azkeneko hauek, pandemiak eta ezjakintasunak ilundutako bi urte luzeak. Egoera zaila, Nafarroa oinez bat antolatzeko behar diren makinaria eta indarrak puntxu-puntxuan eta behar bezala mantentzeko. Baina lortu dugu. Azkenean, egoeraren hobekuntzak zekarren alaitasunarekin, indarrak berpiztu eta berriro abian jarri ginen. Atzera begiratu eta askotan pandemia egoeragatik kostata izan bada ere, hortxeageri da urtean zehar Nafarroa oinezen indarra eta ikastolon nortasuna biztan jarri dituen lana. Artea oinez, Jules Sariak, Txikiak Handi, Oinez Basoa, Euskaltzaindia, Pilota Txapelketa eta beste hainbat ekimen. Bai Nafarroa mailakoak, zein beste lurraldeetako jaiekin batera antolatutakoak. Eta lehen guraso ikastolak osatzen duen familia eta gure nortasuna aipatu ditudala, ezin ahaztu gure laugarren Nafarroa oinez antolatzera bultzatu gintuzten helburuak, non aipatutako nortasunarekin estuki lotuta daudenak aurki ditzakegun. Lehenengoa, nola ez, Lizarra ikastolaren 50 urteurrena. Lorpen horrek behar bezalako ospakizuna merezi zuen. Eta hori ospatzeko, zer hobe Nafarroa oinez bat antolatzea baino. Ez alda ala, ez? Ala ikusi genuen eta ala egin genuen. Bigarren, euskararekiko konpromisua. Betidanik ikastolaren erronka eta ardatzetako bat izan da. Lizarraren eta Esteiherriaren euskalduntze prozesuan murgilduak egotera eraman gaituena. Eta hemendik aurrera, bide beretik jarraitzeko konpromiso berarekin jarraitzera garamatzana. Hirugarren, kooperatiba eta gizarte lana. Ikastola denona da. Herri mugimendu batetik sortua eta lan taldean hazia. Auzolanearen bidez eta beste gizarte eragile batzuekin batera, herriaren zerbitzura dagoena. Jasangarritasuna eta ingurunearekiko ardura. Ikastolak betidanik izandako ardurak badira ere, gaur egungo egoera dela eta, horren inguruan sakontzea ezinbesteko ikusten dugu, eta hortan arituko gara. Eta azkeneko puntua, haurreskola, gure etorkizuna. Orain arte aipatutako guztia bideratu ahal izateko, belaunaldi berriak behar ditugu. Eta beraien garapenerako, funtseskoak diren bizitzako lehen urteak, ahalik eta baldintza hoberenetan igaro ditzaten, nahita ezkoa dugu gure haurreskola berritzea. Beraz, 5 helburu dira bai, baina ikastolako pareta artean gelditzen ez direnak. Ikastolaren joera publikoak beti gizartera zabalik eta haren zerbitzura egotera eramaten gaituenak, gure helburu diren horiek gizarteratzen laguntzen digu, sinesten dugun gizarte horren alde lan eginez. Beraz, argi dago gure ikastola, Lizarra eta Esteiherria bat direla. Ikastolak ezin biziaiei irekita egon gabe. Eta ziurrenik, gaur egun ezagutzen dugun Esteia Lizarra, ez litzateke bera izango ikastolari gabe. Osatzen duten sinbiosi moduko hau, orain dela 50 urte hainbat gizon eta emakumek amestutako istorioa da. Urteetan zehar, Esteiherriko baiara, ibai eta lurralde guztitatik barna, errotuz joan dena. Mila esker ameslari horiei eta haien ondoren historiari jarraipena ematen aritu diren guztiei.
Etorkizunak dakarrenari, helburuak eta nortasuna galdu gabe, baikortasunez aurre egingo diona. Eta nola ez, orain arte, oinez egindako ibilbide ederroni jarraipena emateko, hemendik aurrera, egan egingo duguna. Mila esker denoi eta egan oinez. Eskerrik asko Unai, jarraian Koldo Leoz jauna, Lizarrako alkatea. Ongi etorriak guztioi, Parlamentuko, Nafarroako Gobernuko, udaletxeetako, eragile desberdinetako, erakunde desberdinetako ordezkariak, herritarrak, euskaltzaleak, lagunak denak ongi etorriak Lizarrara. Euskal hiri batean zaudete. 11. mendean sortu zenetik eta aurretik ere euskara muinean izan duen hirian zaudete. Lizarrara izen horretatik eratortzen zaigu euskal kutsu hori. Lizarrara hori, Lizarra sortu zen gero izena, hortik frankoek Izarra entzuten zuten, esteia itzuli zuten, eta hortik izen horretatik dator gure nortasuna eta gure izena. Beraz, euskal hiri batean zaudete, betidanik euskalduna izan den hiri batean zaudete, ongi etorriak zuen hirira. Ongi etorriak, eskerrak, zorionak eta eskaera bat ekartzen ditut. Ongi etorria eman dut eta orain eskerrak emango ditut. Mende guzti hauetan zehar euskara bizirik mantendu duten guztiei eskerrak eman nahi nizkieke nire postu honetatik, alkate postutik. Eta gerturatuz, azken hamarkadetan lan hori indartu duzuen guztiei ere, mila esker. Mila esker eragile, elkarte, instituzio eta lagun guztiei gure hizkuntz maitea bizirik jarraitzea egin duzuen ahaleginagatik. Frankismo garaian, badakizue, oso epe latzak igaro genituela euskaldunok. Eta frankismoa bukatu aurretik, egon ziren hemen Lizarraldean guraso batzuk non elkartu ziren eta ikastola bat sortu zuten gure hizkuntzari babesa eta jarraipena emateko. Hoiei ere, mila esker, ikastola hau sortu zuten ausart horiei, mila esker. Eta zorionak 51 urte daramatzatelako ikastola honetan Lizarraldeko Esteierriko herritar guztiei 2 altxor ematen. Lehenengoa aipatu dudan euskara. Eta bigarrena baloretan oinarritutako kalitatezko hezkuntza bat. Eta zorionak, nola ez, Nafarroa oinez hau antolatzeagatik jasan ditugun traba guztien gainetik pasatuz, azkenekoa gaurko euria, ez dago beste plan berik, gastatu ditugu guztiak, Baina, hemen gaude eta zorionak eman behar dizkiet benetan antolatzaileei, ikastolari, gurasoei, lagun guztiei, ze badakizue Nafarroa oinez antolatzea auzolan erraldoi bat dela, eta pertsona haunitz ari dira lanean hau egibi irakatzeko 2 urte eta gero, beraz, nire zorionik beroenak zuentzat. Eta eskaera batekin bukatuko dut nire hitzarte hau. Esparru guztietan normaltasunez euskaraz bizitzeko jarrai ezazue lanean mesedez. Mila esker, eta ongi pasa. Eskerrik asko, eguzkiak bera baina gehiago berotzen duten hitz horiengatik, eta orain, Nafar gobernuaren izenean kontseilaria eta bigarren lehendakari ordea den Jose Maria Ayerdiri eskatu nahi genioke hurbiltzeko mikrofonora.
Nafarroako gobernuaren izenean eskerrik asko hain berezia den ekitaldi honetan izateko aukera emateagatik, bereziki bizi izan ditugun zailtasun eta eragozpenak pasa ondoren. Nafarroa oinezeko jaialdia berriz ere suspertu egiten dela ospatu dezakegu. Orain dela 50 urte, 25 ikasle hasi ziren euskeraz ikasten. Hau, hasiera bazen ere, urtetik urtera haundituz joan zen ikasle kopurua. 1982an, oinarrizko hezkuntzako 12 gela legetatuak izan du ziren. Gure hizkuntza maitagarria. Txikitxo haien ahotan entzuten hasi zelarik. Gurasoek, konpromesu itzalarekin, Lizarra ikastola gizartaretzea lortu zuten. Kantak dioen bezala, euskera plazara, euskera mundura, zailtasun ugari gaindituz ahalegin lan eta ilusio handiz egan oinez, lema egia bihurtu arte. Inguruko seme alabak ikastalora etortzea lortuz ikastetxe irekia eta parte hartzaile bidean jarriz. Zentru berria, orain dela 30 urte ireki zen, Lizarra ikastola ikastetxea sortuz euskera bihotzean, zuten hainbat gizon eta emakumeen lanari esker. Gure hizkuntza eta kultura berreskuratzeko egindako lana goraipatzea besterik ez dago Lizarra ikastola garai hartako eta gaur egungo hezkuntza proiektua eskualde osoarentzat harro egoteko arrazoia delako. Zuen lema, urte guzti hauetan zehar, egia bihurtu duzuelako, egan oinez eskerrik asko. Eta hitzaldiekin bukatzeko, Elena Zabaleta anderea, Nafarroako ikastolen elkarteko lehendakaria. Jose Maria Ayerdi, bigarren lehendakari orde jauna, Unai Ugalde, Nafarroako parlamentuko buru jauna, Koldo Leoz, Lizarrako alkate jauna, agintariak, politika, kultura, gizarte eta erakundetako ordezkariak, Nafarroako ikastoletako lehendakari eta zuzendari, ikastolakideok eta ona hurbildu zareten guzti-guztioi egunon eta ongi etorri Lizarrara. Egunon, autoridades, representantes de entidades del euskera, de la cultura y de la educación, representantes de sindicatos, a toda la comunidad que formáis las ikastolas y, en consecuencia, a todos los amigos y amigas del Nafarroa Oinez. Lizarra ikastolak zailtasun guztien aurreginez, aurtengo Nafarroa Oinez jaia antolatu digu, Lizarra eta Lizarreria osoa hartuz. 2 urtez eutsi diote bestaren antolaketari, eta ikusita horrek ekarri dituen zailtasun guztiak, bihotzez, egindako esfortzuarengatik mila esker Lizarra ikastola. Ezoiko Nafarroa Oinez dugu aurtengoa, baina gure jaiari eusteko gogoarekin eta ilusioarekin hemen gaude garena adierazteko. Ikastolak, kooperatibak eta euskarari eta euskal kulturari plazak eskaintzen jarraitzeko helburuarekin, gure ardatz nagusiarekin, auzolana. Bagarrelako eta nor garen erakutsi nahi dugu, zer garen eta zer nahi dugun. Ikastola guztiok bat gara gure egitasmoan, bat gara ikastola eredu aurrera ateratzeko, denak batera, elkarrekin eta elkarrengandik ikasiz. Ikasturte honek ere ezoikotik jarraitzen du, baina iazko esperientziaz baliatuta lasaiago ekin diogu ikastoletan. Hala ere, neurriak laster arrinduko direnez, horrek ere hezkuntza eremuan bere isla izango duela itxaropenez gaude. Ikastolon hezkuntza eredu propio eraikitzeko urratsetan ere jarri dugu gure fokua. Aurreko ikasturtean aurkeztu genuen, gaurtik da bihar endekalogoa. Hezkuntza sistema propiorako oinarriak biltzen dituena. Honetan, hezkuntzak jokatzen duen papera aldarrikatzen dugu, herriaren zerbitzura dagoen tresna bezala, jakitun garelako gizarte baten ezurdura hezkuntzan eraikintzen dela. Hezkuntza da, besteak beste,
Berriz herria baten izaera, ezaugarriak, baloreak, lantzeko tresna garrantzitsuenetako bat. Nafarroako ikastolok euskara ofiziala ez den eremu luze zabalean, euskarazko irakaskuntza bermatzeko aleginarekin jarraitzen dugu. Hezkuntza sistema komunitario, kooperatibo, herritar baten bitartez. Beti langile, ikasle eta familien parte hartzeaz gain, instituzio publiko hezkuntza zein herri eragileekin elkarlanean eta elkarrekintzan. Nafarroa Oinezek euskara eta euskal kultura ardatz izaten jarraitzea nahi dugu. Gure inguru hurbileko gainontzeko eragileekin lankidentzan antolatutakoa. Ikasleen arteko harremanetan sakonduko duena, baita lurraldeen artekoan ere, Nafarroko ikastola guztiok elkarlanean gauzatuko duguna. Burutara etortzen zait momentu honetan, orain dela gutxi, landatu, ureztatu, loratu izeneko dokumentalean, Nafarroako ikastolen elkarteak ekoiztutakoa hain zuzen, euskaltzale sutsu batek honako hausnarketa hau bota zuen. Egia da, azkeneko 50-60 urte hauetan, lan handi egin dela euskara eta euskal kulturaren sustapenean. Baina nahikoa da? Gure handi nahia, gure ambizioak, zer maila dauka? Batzuk, lortutakoarekin ongi daudela eta eroso sentitzen direla esango dute. Bertze batzuk, guk, ikastolok orain arte egindakoarekin ez dela nahikoa pentsatzen dugu. Oraindik lan haunitz geratzen da egiteko, eta tinko horretan segitiko dugu. Ikastolen mugimendua, bizia eta indartsua behar du Nafarroa Oinez urtez luzez iraundezan. Hori da ikastolen iparra. Eta bitartean, gaur bihar delako, egin dezagun, egan Oinez. Mil esker haunitz. Duela 2 urte, 3 ikasleoi, Urri, Urko eta Elkano, Lizarra ikastolako 3 ikasleoi gaur egun profesional handiak direnak beren eremuetan, kantu alai bat prestatzen hasi ziren gure Nafarroa Oinezerako. Grabatzekotan ginen, estudioan sartzekotan, eta pandemia etorri zen. Pandemia pixka bat pasatutakoan, buelta eman zioten galtzerdiari eta begira estudio barruan egin ordez, dena kanpoan grabatzea, pentsatu zuten, ez da bat ere ohikoa kantu bat, obra bat, estudioan grabatu ordez, dena kanpoan grabatzea. Eta horregatik deituko ditugu orain musikari hauek. Igo daitezela mesedez oholtzara, Benjamín Díaz, Keko Galindo, Mikel Viñuales, Alba Etxarri, Carla Ruiz, Paula Sadaba, Imanol Viñaras, Iker Salzamendi eta Urko Peral. Sustraisakonak ditu gure ikastolak. 4 haizetara zabaltzen dira bere adar luzeak. Denon babesa eta laguntzari esker honez, gogoz eta ilusioz ekinez, egun guztionetxea dugu zinez Lizarra ikastola. Oinez iritsi gara, aurrerantzean nahi genuke egan.
dutela batzarra, forgatxatu dezagun auzolan indarra, egan oinez ari da Estella Lizarra. Eta begira, hemen aurrean daukazue Jose Ulibarrenak egindako eskultura. Eskultura hau da Nafarro Oinezen lekukoa. Gure etxean izan duguna 2 urtez. Jose Ulibarrenaren eskultura daukagu baita ere ikastolako jolastokian. Haur txikien orgak zaintzen dituena, ikusiko duzu. Beraz, Jose Ulibarrena bada gure familiaren parte ere. Jose Ulibarrenaren lana eta bihotza, eta intentzioa bada Lizarra ikastola ere. Orain lekuko aldaketa egin behar dugu. Bidea egiten utzi behar diogu eskultura honi, lekuko honi, eta horregatik eskatuko diegu gure guraso batzordeko lehendakaria den Unai Gardokiri, eta gure zuzendaria den Joseba Tristani hurbiltzeko eta lekukoa mesedez Nafarroko ikastolen elkartera itzultzeko. Josu Reparaz zuzendariari eta Elena Zabaleta lehendakariari itzultzeko. Mila esker egindako konfidantzangatik. Orain, eskatuko diegu hurbiltzeko mesedez, eta Tafallako ikastolako zuzendaria den Paula Arregi andereari, lekukoaren bila hurbiltzeko. Zorionak, badakizue prest egongo garela guztiok laguntzeko behar den gauza guztietan. Etorriko altzarete mikrofonora, Paula Taritz. Mila esker, bihotz-bihotzez, Tafallak ilusio eta ohore handiz ospatuko du bere 4. Nafarro Oineza, eta ongetorriak izango zarete denok. Eta zorionak, Lizarra, benetan, 2 urte hauetan egindako lan eta ahaleginarengatik. Egan oinez, eskerrik asko.
Bagenuen asmoa orain segidan, lorategietan hasiera ekitaldi hau egin ondoren, Llanos Parkearen barna, alako Nafarroinez txikitxo bat egiteko, baina begira plan aldaketa egin dugu, eta hementxe bertan gelditzera gonbidatzen zaituztegu. Behar bada hemen goian zaudetenok, eser zaitezkete hemen hasierako eserleku horietan, gonbidatzen zaituztegu guztiok eserita egon zaitezten, orain, lehenengo beraiek eseriko dira hemen aurrean, zuek ere, hartzazue jarlekoa, mila esker.
Eneko Galartza eta Cesar Etxeberriari eskatuko diegu segidan, despedida bertxotan egiteko. Nahi duzuenean aurrera Cesar eta Eneko. Lizarrak badu irabazia fama, olako egunetan ematen dudana. Gure zainetan dago beti auzolana, eta egingo dugu oineza mundiala. Eta egingo dugu oineza mundiala. Ilusioa, gogoa, apaltasuna, eskuzabaltasuna, etzaizkigu falta, eta eundaka persona seiatuko gara Lizarra ikastola eta bide lagun zaituztegun guztion artean, egun eder bat eskaintzen eguzki ere gonbidatu dugu. Mila esker gurekin itzateagatik, egun ederra pasa ezazuela. Bueno, kontai guztu pixkatez, nola izan den lekukoa jasotzaren hau? Bueno, emozioz beteriko momentua, benetan, oso urduri geunden, gogotxu,
Bi urte hauetan egin duten lan guztia eskertu nahi genuen, eta gu topera, urrengo urtean sortea dugun, eta oinez potente bat sortzen dugun denon artean. Eta nolakoa da ez, errealitatea Euskararen inguruan Tafallan momentu hauetan? Bueno, Tafallak lan handia egiten du, ikastolan 50 urte daramatzagu lanean, eta egia da lan asko egiteko momentua dagola. Baina geroz eta euskaldun gehiago, ikuste ditugu kalean, gazte gehiago, eta gure sustraietara helduz ikastolak ekingo dio lan horri eta jarraituko du. Eta oinezak bezalako ez, ekitaldi batek, zer suposatzen duzu, laguntzen du, lagunduko du? Asko. Denok dakigun bezala, Nafarroa Oinezak dakarren guztia ona da, eta gure proiektu pedagogikoari aurre egiteko momentua ere bai, ematen dio aukera, baino beste gauza batzuk ere bai, ez? Eraikinak, gure dena hobetu orokorrean. Orduan lan handia izango duzu aurretik ez, baina gaur momentuz zein da plana? Gaur disfrutatu, Aritz, kaina batzuk hartzeko momentu aldu da, ze orain hasten da gurea, baina gaur disfrutatuko dugu eta Lizarran egingo dugu gure aportazioa noski. Primeran, mila esker eta zorte hon ongi joan dadila. Bai, mila esker zuei. Kontatu ez, zer suposatzen dion Lizarrari, herriari oinez ospatzeak? Bueno, harrera ekitaldian esan duan moduan, Lizarra betianik euskal hiri bat izan da, ez? Bere sorreratik, bere izenan badago errotuta hor euskara, eta Lizarrarako Nafarroa Oinez antolatzea, ez bakarrik Lizarra ikastolarentzako zer suposatzen duenarekin, baizik eta euskal hiztun, euskaltzale eta pertsona guztientzat festa erraldoi bat da, euskararen festa, eta gure karriketan euskara entzutea eta euskaraz bizi ahal izatea zoragarria da, ez? Eta traba guztien gainetik pasatzen jarraitzen dugu euskaldunok. Eta egun honetan, egun euritsu honetan, euskara zabalduko dugu kale guztietatik, eta beraz, espero dezagun egun zoragarri bat izatea eguraldia ez bada ere. Eta egunerokotasunean euskara entzuten da Lizarran? Bai, geroz eta gehiago. Askotan esaten dut, geroz eta ikasle gehiago pasatu izan direla ikastolatik, D eredu publikotik, AEKan jarraitzen dute helduek euskalduntzen, eta geroz eta gehiago entzuten da kaleetatik, eta ez da esateagatik, baizik eta egia dela hori, eta denda askotan, taberna askotan, sar zaitezkeia eta euskara hutsean aritu. Beraz, horrela jarraitu behar, eta espero dezagun, hemendik aurrera gobernuak ere hori kontuan izatea eta normalizatzea euskararen balioa eta euskararen funtsa eguneroko bizitzan eta administrazioan ere. Oraindik badaude erronkak, ez? Zoritzarrez badaude. Normala izan beharko lukeena ez da, oraindik, eta orduan borrokan jarraitu behar, borrokan zentzu figuratuan noski, jarraitu behar dugu gure eskubideak errebindikatzen eta bermatu behar dugu administrazioan ere euskara normaltasunez egotea. Eta zer espero duzu gaurko edo, ze plan duzu? Familia plana gaurkoa. Gaur, nire gazteetako Nafarroa Oinezak pasa dira, orain baditut txiki batzuk eta horiekin gozatuko dugu. Espero dut, eguraldiak hori tartea ustea horretarako, nik uste dut hemendik gutxira atertuko duela. Eta gozatzera dauden gauza, ez daude hainbeste gauza, beste Nafarroa Oinez batzuetan bezala, baina bai daudela hirian banatuta, eta hiriak eskaintzen ditu beste aukera batzuk ere, probestu beharko ditugunak hemen bilduko garenak. Orduan egun polit bat, Bai, fijo baietz. Beraz, oraindik gerturatu gabe daudenei, luzatu nahi diet, mezu bat, mesedez, atozte Lizarrara eta goza ezazuen Nafarroa Oinez honekin. Primeran, eskerrik asko eta ongi pasa. Bai, mila esker zuei. Konta iguztu pixkatez, Nafar gobernutik edo, zer iruditzen zaizu ez? Nola babestu behar da Nafarroa Oineza edo euskara eta zergatik da garrantzitsua halako zerbait egitea? Alde batetik gaurko edizioa pozgarria da, ez? Ja bakarrik antolatzea, ez? Bi urte pasa ondoren, bi urte zailak, ez? Pasa ondoren, gaur hemen elkartzea pozgarria da, ez? Posten gara. Bestaldetik, niri gustatuko litzaidake gaur hemen ikastolen lehendakaria presidenta esan duela, ez? Euskara integrazio balorea bezala, ez? Sakondu behar dugu, eta nik uste dut ikastolak
hainbeste urte pasa ondoren ikastola oso ongi lantzen ari dira, euskara ez da bakarrik historiko edo kultura ondarea, baizik da gaurko gizarte kohesionatzeko balorea dela, ez? Eta nik uste du, hor, Nafar gobernutik aldetik, Nafar gobernuen aldetik, hori saiatu behar dugu, hemen egotea eta bestea eta elkarlana egitea ikastolekin. Nola baloratzen duzu euskararen egoera Nafarroan? Bueno, egia esanez, argi eta itzala, ez, badira. Nik uste du, gazteen artean, lauetatik bata euskalduna dira, ez? Eta hori balorea eman behar dugu, ez? Baina, bestaldetik batzutan oztopo asko, ez? Jartzen dute gure hizkuntza. Oztopo gainera, oztopo politikoa edo oztopo partidista, ez? Jartzen dute, ez? Eta, egia esanez, gu Euskara Biren aldetik, elkarlana egin behar dugu eta landu behar dugu, hori, Euskara bizikidetako balorea bezala, ez? Lantzea, eta, hor gaude. Orduan garrantzitsua da, ez? Horrelako ekimenetan parte hartzea eta instituzioak ere implikatzea eta bestea. Noski baietz. Hori gizarte zibila lantzen ari da aspalditik, ez? Euskara sakontzea, baina erakundeak ere hor egon behar dugu, ez? Bestela erakundea gizarte zibilarekin batera lan egin behar dugu, ez? Eta euskararen arlotan gehiago gainera. Eta gaurko ze plan duzu? Orain buelta bat ematen dugu, hemen Lizarratik, ez? Lizarra beti hiri oso polita eta oso akogera da, ez? Eta, nik uste du gaur, hemendik giro pizka bat ikusiko dugu, eta, zerbait hartuko dugu, eta, gero ja, Iruñara bueltatuko gara. Euskara eta Nafarroa oinez pixkat lagundu eta egunaz gozatu ere? Noski, ez. Azkenean, Nafarroa oinezen eguna da eguna errebindikatzeko gauza, baina baitez ere disfrutatzeko, ez? Eta Euskararen atxakiedekin, disfrutatu behar dugu ere. Primeran, mila esker, eta ongi. Zuri eta, eskerrik asko zuri. Konta iguzu ez, zuri zergatik iruditzen zaizun garrantzitsua Nafarroa oineza bezalako ekitaldi bat? Nafarroan hiztunak behar ditugu, euskal hiztunak behar ditugu, eta euskal hiztunak sortzeko bide horretan, ikastolek bide karagarria egin dute, egiten ari dira eta egingo dute. Eta horrexegatik beharrezkoa da ikastolak laguntzea, beharrezkoa da ikustea komunitate handia dela, badakatela Nafarren eta Euskal Herritarren babesa, eta zinez, herri honek aurrera egingo badu hezkuntzaren eremuan eta hiztunen eremuan ikastolak beharrezko zutabea direla. Eta ezakit, zeintzuk dira ez? Iruditzen zaizkizu direla erronkak orain etorkizunera begira? Nik uste dut pandemia bat bizi izan dugu, pandemia horrek ere ikastoletako lehendakariak esan duen bezala arrastoa utzi du ikasleen gaitasunetan, erabileretan, orduan ikuste dut hori erreparatu behar zaio, ikusi beharko diela estrategia berriak, bai gaitasunetan eragiteko, bai erabilaren eragiteko, eta Nafarroan badakagu erronka bat, hiztunak behar ditugula, euskal hiztunak behar ditugu, eta horretarako badakagu murgiltzea, badakagu ikastolen eredua, eta aurrez bete behar ditugu eredu hauek. Aurrak dira euskararen etorkizuna? Deno gara, nik alegia aurrak elementu garrantzitsua dira, azkenean belaunaldi berria euskaldunek, Euskal Herria euskalduna egingo dute, baina kontu zibi behar dugu, ze aurroiek erreferentea behar dituzte, orduan, aurrek ikusten badute beraiek euskaldunak bai, baina beraien ingurukoak, helduak ez direla euskaldun, orduan, horre zor dezake, orduan zein da prestigio hezkuntza, orduan, zalantzari gabe hezkuntza oinarrizko zutabea da hizkuntzaren prozesuan, baina helduen euskalduntzea ere bai. Orduan, badaude ez, erronka asko, eta, gaur, ze plan edo ze asmo dituzu? Egia da pandemiaren ondorioz beste Nafarroa oinez bat bizitzea tokatzen zaigula, baina nik uste dut zoriondu behar dela Lizarrako ikastolako komunitatea egindako lan guztiarekin, orain bueltazka bat, ikusi zer dagoen, partekatu, eta lakoetan betetzen doan ikustea konplizitatea. Azkenean komunitatea zala bakarrik Lizarrako komunitate askoz ere zabalagoa dela, eta gaurko eguna da, jendearekin egoteko, solasteko, tragoska bat hartzeko, ondo pasatze hori ere behar dugulako askotan komunitate trinkotze hori egin eta jai horiek honetarako balio dute. Primeran, mila esker eta ongi pasa, Paul. Zuei eta animo eta zuei ere ez dakizuen oso egun luzea izan.
ziren Ubagoa gure derra ibarra arieta Alkaburu aldarrain iturreta Lurrak zuen euskara barnean gordeta Iragana geroa enborbera denez Orain lehen bezala ezina eginez Euskaraz bizi maite jolas eta amez Lizarra ikastolan egin egan oinez Este jerritik dator orten Euskaltzale guztiek dutela batzarra Saio hau Larraz Arrautzak babesten du.